belaunaldi ezaugarria dela esango nuke, bai, frustrazio hori de jo guri izan ziguten ikasi eskero lortuko nuen etxe bizitza bat, eta eskuaz aurrera. Desmotivazioa, dena ilun ikustea, egoera horrek azkenean asko desmoralizatu zaitzake. Emantzipazioa gazteei bizitzan aurrera egitea oztopatzen dien egungo arazo larrienetakoa da. Euskal Herrian 35 urte azpiko 10 gaztetik 4 baino ez da bizi bere kasa. Langabezia, lan ezegonkorrak, etxe bizitzen prezioen etengabeko igoera, horiek dira emantzipatu ezinaren kausetako batzuk. Nire lan baldintzak asko murriztu dira, erdia kobratzera pasatu naiz, ia 1500-etik 700-era, orduan etxe hori utzi behar izan dut. Eta horre beti bueltatu nahi zurain 4 urte eta gero, amaren etxea. Jaurlaritzak gazteen emantzipazioa laguntzeko onartu duen estrategiarekin gazteei gurasoen etxea uzteko eta independizatzeko aukerak erraztea espero du. Gurasoen etxean ez du ikasten zer dan bizitzea zeure kabuz edo zer dan ordaintza fakturak edo zer den alokairurako diru nahiko ukitzea edo ez. Bizitzen ari nintzen nire txikitako historia, eta nire gurasoen etxean, eta nire nun nirea idatzi. Bizi eta familia proiektua atzeratzea orban bihurtu da gizartean. Nola izango dugu etorkizunean bizitza elkar bat, ez badugu lehenengo pausua egiten dela elkarrekin bizitza, ez? Herri txikietan ez bada familiako norbait edo hurbileko norbait ez duzu alokatzeko aukerik, ez ja erosi behar da edo dauden etxe hutsek dire etxe ruralak turismoko edo... Naia eta ezina batuko dira gaurko Urranditan saioan. Etxe bizitza eta emantzipazioa eskuratzeko belaunaldi gazteak bizi dituen zailtasunen begiradak jasoko ditugu abiatzeko odisean. Jonaner, kaixo. Konta iguzu, zenbat urte dituzu, eta norekin bizizaren? 26 urte ditut, 22rekin joan nintzen etxetik, eta 4 urtetan 4 etxetatik pasa naiz, eta oin egoerak behartuta, haman etxea bueltatu naiz. 4 urtetan, 4 etxe ezberdinetatik pasa zara? Bai, hori joan nintzenen Aldezarra joan nintzen bizitzera, lagun batekin, eta gero saiatzen joan izan naiz, apur bat etxe bizi baldintzako betzen, eta deustutik hurbilago egoten, eta horrek behartu nau, etxe saldatzera, 4. Eta orain nire lan aldaketak behartu naute amaren etxea bueltatzera. Zein da zure lana? Duela 4 urtetatik banabil lanean eskoletan eta elkarbizitza tailerrak garatzen. 22 urterekin emantzipatu zinen lehenengo aldiz? Goiz da, ez? Ze ez da ohikoena 22rekin etxetik irtetzea. Ez zen neukan inongo behar izanik, edo bai? Sentitzen zenuen beharra? Bai, apur bat, bai. Nik uste badagoela garaiba, zure bizitza ritmope askatasun bat eskatzen dizula, eta ja, zema denpora egon behar gara amaren egopean, edo azkenan amaren edo gurasoen lepo bizi izaten. Daur momentu baten, zelan lana geneukan eta, ezen izan erabakirik erosoena edo errezena, ez erabakia baizik eta bere ondorioak, ez da. Badaude jende asko dagoela ikasten, lasai, eta bere gauzetara. Eta gu azkenan, egon berrik ginen ikasi, lanean, etxea kudeatu joan ginenean, eta... Bueno, nik uste ez ginela momentu horretan beha oso konstiente, nonari ginen sartzen, guretzako izan zen abentura bat. Baina, bueno, ez naiz damutzen egia esan da. Etxetik irtetzen zaenean, zeintzuk izan ziren zure lehenengo etxeak, eta ze baldintzatan sartu zinenan? Bai, lehenengo joan ginen, zintureria kalean zegoen etxe batera, etxe oso txiki bat zen. Aldezaharrean? Bai, Aldezaharrean. 850 euro pagatzen genuen alokairua biren artean, nik momentu dentan kobratzen dituen 1000 euro, eta 500 eta piko, erdia baino gehiago, zijoazen etxera bideratuta, janaria eta hori aparte. Eta gero, egon ginen urte bete, hor harrapatu ginduen pandemiak, etxean bizi izaten eta guztia, eta gero guztal bueltan,
nik lan egiten genuen jatetxeko jabeak esan zuen bere ama zeukala etxe bat, Iturbide kalean, eta libre geratuko zela. Tegi esan da nik beti eduki dut argi nahi nuela bakarrik bizi, eta uste dut pertsona guztien eskubidea izan barko litzatekeela bakarrik bizitzea, eta bizi garenean familia bat sortzeko espada, baina elkarrekin bizi garenean apur bat komunitarismoan dala gehiago behartuta edo behar izan bezala. Niko lan bizi dut. Orduan, bigarren etxe horretan, pagatzen genuen 750 euro. Eta hor bai, aukera neukan gaztelagun eskatzeko. Zu bakarrik. Bai, baina, klaro, gaztelagunik kontatzen nuen, hor 250 euro dira. Orduan, 500. Bueno, pues argi neukan nahi nuela nik horra joan da bakarrik bizi. Orduan, atope horrekin. Baina gertatu zena zen, hor pandemia eta gero irailean udatik bueltan, nik daramatzan proiektuak ez ziren martxan jarri, da orduan langabe edo nintzen, bizpairu hilabete urtarrilaino edo. Eta horra ama egon zen apur bat laguntzen alokairua pagatzen. Zer suposatzen zuen zuretzat? Ez dakit, abentura hori haste duzu, baina momentu batean etxera gurasoengana jo behar duzu, diru eske. Hori alde batetik oso gogorra izan zen. Beste alde batetik egia da, apur bat ulertu nuela, pandemiaren salbuespeneko egoera zela, gauza bat oso puntuala zela, eta dena den oraindik biodakigu zenbat zor diodan. Zor, berak ez piko beratuko, baina nik badakit zenbat eman didan, eta egunen baten nahiko nuke bueltatu. Sí, porque ya sabes que aquí las amigas y yo estamos todas en la misma situación, que todas queremos buscar, bueno, algunas queremos en Santurtzi, otras en Portu, pero todas tenemos los mismos precios y las mismas dificultades. Nosotros también, hija, cuando empezamos a mirar pisos o a intentar emanciparnos, tampoco teníamos nada. Ya, pero la vida no era tan cara. No. No había subido todo tanto, no había habido dos crisis económicas como ha habido ahora. Había más trabajo, bueno, también. Había más trabajo quizá, ¿no? Ixone, Maika, zuek ama alabak zaete, eta pixukideak ere bai, ezta? Bai. Nola da hori? Dirurik ez daukadalako, eta orduan ama eta aitarekin bizitzea tokatzen zait. Zenbat urte dituzu, Ixone? 26 urte, ekainan 27 egiten ditut, eta dirurik ez. Azkenean, bankuek hipoteka bat emateko eskatzen diguten dirua, oraindik ez daukagu, bueno, nire bikotea eta biok. Ja, nire bikotearekin urte asko daramatzat eta etxetik irteteko gogoak ditugu, baina hori, dirurik ez oraindik. Zenbat urte ditu zure bikotekideak? Nik bezala, urte berdinekoa gara biak. Maika, zu adin horrekin, etxetik kanpo zeunden? Yo con esa edad ya tenía a ella. Tuve a Ixone con 26 años y ya lleva fuera de casa 3 años. Maika, zure garaian 23 urterekin etxetik irtetzen zinetenean, ze bilatzen zenuten? Ze zentzu zeukan emantzipazioak? Llevas unos años con tu pareja, tú tienes un trabajo, tienes ya unos ingresos, pues quieres formar una familia. Y teníamos muy claro que cuanto antes la formáramos, pues mejor, ¿no? Hasi zarete, bikotekidea eta zu, Ixone, etxe bizitzak bilatzen eta informazioa eskatzen bankuetan? Egia da, bankura joan garela galdetzera, eta hoietan bai esan digutela hori, 120 izan behar dugula. Hori, hipoteka guri emateko, egia da, hori, jende gaztea garela, lanarekin eta dana, baina 120 horri gabe ezin dugu eskatu hipoteka. Eta gutxi gora bera, buruan duzuen pisu hori kontutan izan da, 120 hori, aurreztu behar duzuen 120 hori, gutxi gora bera zenbat izan behar da? 30.000 edo gutxi gora bera. Orduan 30.000 da zinturia oso apretatuta izateko, herrikoa oso apretatuta izateko, urte batean etxetik joan nahi badugu. Mailegu baten baldintzak hauek izan da, ez duzu sekula alokairuan joatea planteatu? Bai, alokairuaren konbertsazioa egon da. Baina egia da hemen Santurtzin adibidez alokairuak 600 eurotik gora daudela. Azkenean da, diru bat ordaintzea, baina aurrezten gauden egoeran ez duela merezi. Nahiago dugu gure etxea izatea, agian urte bat edo 2 urte gehiago etxean egotea, hori diru hori izateko gure etxe bizitza
erosteko, gurea den zerbait izateko. Azkenean egia da, orain ez daukagula gurea den ezer. Orduan uste dugu ja, 27 urterekin edo 26 urterekin, garaia dela zerbait izateko. Hauzea, Maria, zure pisua. Bai, hau da. Ez da oso handia, baina behar dugun guztia daka, 4 logela ditu, eta momentuz gaude 2. Oantxe bertan 2 bizitzaete. Bai. Eta laurentzako lekua dago. Bai. Pisu asko daude utxik, 2 daude utxik, baina ideia da komunitatean bizitzea, elkarrekin bizitzea, orduan horregatik gaude 2. Inoriz diote guzten bakarrik gelditzea etxe batean? Baliteke, baina ez da normala. Norbait baldin badago, norbait sartuko diote gehiago. Hilabete bat barru edo urrengo tandan. Kaixo, Maria. Kaixo. Konta iguzu, non gaude? Zer leku da hau? Errenteriako etxe bizitza komunitarioa da. Eta errenteriako etxe bizitza komunitarioa zer da? Gazteak emantzipatzeko udalak sortu duen aukera bat. Helburua da gazteak bizitzea komunitate batean eta harremanak sortzea. Eta emantzipazio prozesuan laguntzea. Hau ez da betirako gauza bat, baina prozesuan laguntzeko. Zuri lagundu dizu? Bai, momentuz, oso ondo nago hemen. Zu noiztik zaude hemen? Duela urte bat eta erdi. Bai, 25 urterekin sartu nintzen. Zeintzuk dira hemen sartzeko baldintzak? Bale, lehenengo, 18 eta 30 urte bitarte izatea, eskaera egiteko momentuan, errenterian erroldatua egotea duela 6 hilabete, eta zure diru sarrerak 26.000 euro urtean, baino gutxiago izatea. Ordaintzen dugu ere ordu komunitarioetan, eta behar bat da, hori ez da aukerazkoa. Egin behar ditugu ordu komunitario internoak, komunitaterako eta externoak. Eta... Herriko elkarteentzako. Hori da. Nola daukazue antolatuta eraikina? Eraikinak 5 solairu ditugu 7 etxe bizitza eta 26 logela. Gero dugu sukalde komunitario bat eta ikasketa gela bat. Dela gela polivalentea, ikasketa gela, baina gauza gehiagorako balio du. Gero dugu garbiketa gela, labadorekin, eta trastelekoa. Pisua behar dan guztiakin dator, altzairuak, sukaldeko tresneria guzti hori, pisuan dagoia da? Bai, bizitzen hasteko dena prest dago, eta udalak bere gain hartzen du dena. Altzairuak, ohea, tresneria, dena dago. Horrek ere laguntzen du, ez? Bai. Horrela ez da inbertsiorik egin behar? Bai. Prezioak erakarri zintuen batez ere? Bai. Pagatzen dugu gure soldataren 115, edo gutxienez 80 euro. Eta esan zenuen, hau da nire aukera? Bai, porque bestela ezin izango nuke emantzipatu. Ona etorri aurretik, Maria, beste aukera batzuk izan zen dituen mahai gainean? Ez, hau izan zen lehenengoa. Eta eskigia zen lehenengoa eta unikoa, porque bestela ezinezkoa, errenterian ezinezkoa da. Zein da zure herrian, hemen errenterian, ikusi duzun etxe bizitzaren merkatuaren panorama? Ez dago aukera asko, pisu gutxi daude alokatzeko, eta daudenak oso garestiak dira. Oso garestiak. 800 baino gehiago. Igual oferta bat aurkitzen duzu, baina egun batean ja junda. Egon batzea loro. Orduan, proiektu honengatik izango espalitz, ez zenuke gurasoen etxetik irteteko aukerarik izango? Ez dut uste. Agian konpartitzen, bai. Baina ez konpartitzen 800 eurotako pisu batean, agian merkeago izango litzateke, nire aukera bakarra. Eta ez dago asko. Aurrari dena posible, egin berregin ta desegin gabe, nera behari dena
posizio, tautua ukatzen du, bidea urratzeko. Bai, zuk zenbat urte dituzu? Nik 23 urte ditut. 23 eta hemen Baionan bizi zara, zergatik? Bai, hemen bizi naiz. Erabaki nuen nahi nuela Euskal Ikasketak masterra egin. Eta baneton bi aukera, batzan Gasteizera joatea eta bestea Baionara etortzea. Eta zergatik ez Baionara etorri. Eta ezagutu beste hiri bat, eta ezakit beste toki bat ere bai. Bakarrik bizi zara edo pisua konpartitzen duzu? Pisua konpartitzen dut. Oraintxe bertan beste bi pertsonarekin. Hau da, gurasoen etxetik irtetzen zaren lehenengo aldia? Ez. Bizizan nintzen Gasteizen ikasle nintzen da, baina hor gurasoek laguntzen duten ekonomikoki. Eta duela 2 urte Alemaniara joan nintzen irakasle laguntzaile izatera, gaztelan irakastera, eta han bizintzen pisu baten, eta ni asintzen horrein zine solatarekin pisua, ez dintzen gehiago laguntzen gurasoak alokairuarekin, eta hortik gero etzure nintzen Euskal Herrira, eta etorren zen dudarako, eta konturatu nintzen nahi nula etxetik kanpo bizi. Eta orduan nire garaiko ebikotekidearekin pisu bat bilatu genuen Donostin, eta han egon nintzen urte betez, eta gero handik zuzenen honera etorri naiz. Zergatik uste guztuz zeneukala hain argi, ez zenuela gurasoen etxera itzuli nahi? Nire guraso bat esan diate bakoitzak imarrola bere bidea, eta hortarako beharrezkoa dela gurasoen abitik ies egitea. Eta nik ez hon egon nire gurasoen teilatupean jakinda banuela solata bat. Hitzen zaian apurete respetu falta bat ere aiekiko, eta respetu falta, baina hitzen zitzaidan diru nahiko baldin manuen hilabete baterako bizi beharko entzatekera etxetik kanpo. Eta ikasi behar ere bizitza zer den. Ikasi behar da. Gurasoen etxean ez du ikasten zer den bizitzea zeure kabuz, edo zer den ordaintza fakturak, edo zer den alokairurako diru nahiko eukitzea edo ez, edo janaria joten zan erostera ze preziotan dagoen, edo zure aixialdia kontrolatzen. Gurasoen etxean bizitzarenean jendea joten da sagarrotegitara aste bururo, ze alute hori ordaindu, baina agian hori izin duzu egin ez dikanpo bizaran, eta horrek hori irakaspen bat da ere bai. Jakiten zakit nola esan, baina zure bizitza... Bizitzak nola funtzionatzen duen jakita gutxi gora bera esango nuke bai. 23 dituzu, Maile, eta zure inguruan, zure bizitza filosofia bera ikusten duzu, edo ez? Bai eta ez, depende. Baina asko nik ikusten dut bautela aukera, edo bautela behintzat baliabideak, eta ez dutela esfortzurik egiten, edo ez dutela planteatzen ere ez. Eta ze iruditzen zaizu jarrera hori, gurasoen etxean ahalik eta gehien gelditzea? Bizitzea zure gurasoen etxean, eukita solata bat, eta etxe hortan bizi balin bazara, parte hartu barko zenuke etxe hortako finantzetan ere bai. Eta ez baduzu hori egiten, parasitismo gutxa da. Azkenean, zertako balio du diru aurrezteko. Diru aurrezteko, etxe bat erosteko, eta nintzako hori da mentalitate bat, jabetza pribatuarena eta dena, etzaiala apur bat, ez nagona bateria dos, pentsat. Diego, zemuz? Ondo. Soziologoa, zurekin argitu nahi ditugu kontzeptu batzuk, emantzipazioaren inguruan. Nahi. Zergatik da hain garrantzitsua gazteentzat emantzipatzea? Zein da emantzipazioaren zentzua? Emantzipazioa da hori norbanakoentzat bere bizitza ibilbidearen halako mugarri bat, ez, edo hito bat, ez? Eta gaur egungo gure gizarteak, ze emantzipazio eredu dauka? Noiz ematen da, batez ere, gure gazteen emantzipazioa? Adina, 30 urte inguru ematen da. Eta, bueno, bideratzen dute euren soldataren 58 inguruan. 58, ez... Gomendioa da justu erdia, 130. Eta norbanako bat beharko luke 160. Horregatik dinot, bikotea ezinbesteko baldintza bilakatzen dela etxearen jabe izateko. Eta egin batean alokatzeko ere bai.
Gure emantzipazio ereduak aldaketak sufritu ditu? Eta zerk eragin ditu aldaketa horiek? Bai, 20. mendeko emantzipazio eredua aldatzen ari da, eta hainbatean hori emantzipazio argi batetatik pasagara emantzipazio prozesu lausoagoetara edo lurrunagoetara, ez? Zuk emantzipazio prekarioa esaten diozu? Bai, emantzipazio prekarioa nolabait definitzen du hobekiago definitu nahi duen prozesu honi, ez? Euren gurasoen etxetik alde egiten dute, baina alde egiten dute oso era behin-behinekoan, oso era aldikakoan, oso era prekarioan. Edozein momentutan etxera bueltatu zaitezke, edozein arrazoirengatik edo lana galdu dezulako, edo bikotea ez duelako funtzionatu, edo zorra hipoteka ezin dezulako ordaindu. Orduan, hori nolabait estatikoa da zurruna zan prozesu hori behin betikoa bilagatu da behin behinekoa edo prekarioa. Gazteak ono dena geroko behar egun batez baina egun zerta. Baina zuk alde zaharrean bizitzen segitzen zenuen eta deustuarra izan da, auzora itzuli nahi zenuen? Nik bai botatzen nuen nire komunidadea eta nire lagun eta lan ingurua faltan, eta urrun somatzen nuen handik ona etorri behar izatea egunero. Orduan sortu bitzai den aukera, lagun batek esan ziren pixukide bilegez egoela, San Pedro plazan bizi zen, eta lesegoan nintzen berarekin. Zan nuen, atzera pauzu da purba nire independentzian edo nire, ni bakarrik bizitzean, baina aldi berean, deustura hurbiltzen naiz. 3. pisu horretan, urte bete egin, eta azkenean lortu zenuen berriz ere bakarrik bizitzea. Bai, bilen nire beste pisurik bazegoen deustu zani damen urbil, baina ez zegoen 750, baina gutxiago etxerik. Zergatik behar zenuen 750? Gaztelagun jaso izateko. Laguntza, diru laguntza jasotzeko. Claro, nik egiten nuen apur bat nire numerologia, eta esaten nuen, nik 500 baina goiago ezin du pagatu alokairu, eta asko da 500. Baina, apur bat konformatzen nintzen, nire helburu ezelako bakarrik bizitzea. Eta azkenean zer da aurkitu zenuena? Azkenean topatu nuen oso etxe txiki bat, Morgan kalean, 750 doi, baina nire lan baldintzak asko murriztu dira, erdia kobratzera pasatu naiz, ia 1500-etik 700-era, eta orduan etxe hori utzi behar izan dut. Eta horregatik bueltatu nahi zorain 4 urte eta gero, amaren etxera. Eta zer suposatzen du horrek? Egia esan da, orain, ja amaren etxean nagoela, behin prozesu guztia bukatuta, orain nago lasaiago. Bai, deskantzua izan da niretzako. Orain ditut, pairatzen ditut, bizi izan duan estresaren, azken hilabetetako estresaren sekuelak eta, orain oso urduin nago, agobiatzen naiz batzutan ez nago ondo, baina asko sobeto nago, diru gabe geratzen ari nintzela konturatu nintzenean, ezin izango nuela pagatu, amari berri eskatu, ez eskatu, mudantza egin behar dut, bilatu behar dut beste norbait nire etxea hartzeko, ze kontratu hori bastante abusiua zen, eskatzen zian egotestak izan batila betetan nik espanuen topatzen beste norbait, pagatu behar nuenik desberdintasun hori. Ansiedade puntu batekin bizi izan duzu egoera guzti hau? Bai, izugarrizko, batez ere azkenengo fasea, izugarrizko ansiedadarekin. Ez heltzeko sentsazio hori, itolarriarekin, etxe batean nago, baina ezin dute zer gastatu, nire, supentza, 700 eurorekin eta 500 pagatuta alokairua. Orduan zuk, Jon Ander, argi daukazu, gazteek konpartitzen baldin badute pisua, dala beste aukerarik ez zaielako gelditzen? Nik uste hori bakoitzan araberako dela, ez da. Nik uste, baina orokorrean bai esango nuke, dudarik gabe derrigortuak garela. Etxe bizitza sistema honi apur bat aurre egiteko. Ze gaur egun ezinezkoa da, nik egin dudana, niri kontatzen lidateke beste batek egin duela, uste dut ezinezkoa dela. Jota zu bakarrik bizitzera, ibiltzea lanean ikasten, diru laguntzekin gora eta bera. Orduan, bai, labur esan da, uste dute azkenean derrigortuta gaudela. Eta nik uste pertsonen egoera naturala edo, bakarrik bizitzea dela. Eta gero zu ja nahi baduzu batekin edo besteekin familia sortzeko edo beste bizi proiektu batzuetan, baina nire ustez, niretzako nire egoera naturala bai da, bakarrik egotea. Erabaki bakoitza lagundua baita damu batez batzutan dolumin batez bestetan. Mai, alderatuko dizkiguzu, independizatuta bizi izan dituzun bi egoerak Donostia ezagutzen duzu, Baiona ere bai. Nola bizi zinen Donostian eta nola bizi zara Baionan?
Donostian, esan godet, behar bada, nola egoera ekonomiko hobea, solata hobea zelako. Orain ni solata basuagoa da. Oain ikasten ari zara. Ikasten ari naiz, baina lanean ari naiz aldi berean ere bai, ordu batzuk ditut aekan, hemen, euskara irakaslea naiz. Eta Donostian egia da lortu genuela alokairu nahiko merke bat. Ze auzotan zan, zenbat ordaintzen zenuten? Antigon eta alokairua 650 euro. Eta hori ia ezinezkoa Donostin, lortu genuen, atea zan egun berean ikusi genuen eta orduan eman ziguten, jonginen esan genuen baietz. Esan, begira, ez dugu jago petatuko, ez dago beste aukerarik egongo, lako piso merkat lortzeko. 650, zan logela, egongela? Zan logela bat, egongela bat, sukala eta komuna, eta balkoitxo bat. Orain Baionan zenbat ordaintzen duzu, gela bategatik, zebain gela da daukazuna. Orain txorran 300 euro. Oso merkealari Baiona izateko. Eta orain nire solataren erdia baino gehiago, juten da alokairura. Eta etxera. Orain bertan, orain bertan zagonok eguneko 65, 70 relako zerbait. Gurasoek laguntzen dizute? Negozak diru laguntzen edate noizan behin bai. Eta samarrakat horatik ere, privilegio handia duala, guraso asko ez dielako gai. Noiz behinkan gurasoen gana jo behar izateak, frustrazioa eragiten dizu edo ez? Nik ez dinoiz eskatu dirua ematea zuzenki. Berba momenture batean bai, zerbait oso ezakita izorrena gaiu berri bat erosi beharrun eta ez dut dirurik. Eta noski nahi nuke nik neuk ordaindu, baina ez dago besterik. Pisua konpartitzearen aukera, lehen gehiago esango nuke, ikasleekin lotzen genuen aukera zen. Egun berriz, pisua konpartitzen dutenen profila zein da? Claro, profil hori handiagotu egin da, edo zabaldu egin da, eta gero eta langile gehiago, langile prekario gehiago, etxe bizitza partekatzera behartuak daude, ez? Interesgarria da bai soziologikoki edo galdera askotan soziologikoki planteatu daitekena da. Ondo, gaztaroaren luzapena diagnostikatu dugu, ez? Gaztaroa hori luzatu dela, ez? Baina hain batean soziologiatik ikusten deguna da, helduaroa dena prekarizatu dela, ez? Orduan, askotan, gaztaroaren luzapena helduaroaren prekarizazio bat da funtzean, edo helduaroaren prekarizazioari egiten dio erreferentzia. There was a house halfway around the world, now is invited in for a small taste of gin. There was a hallway 1,000 birds long, but the biggest one of all was in a cage too small. Ni Urko naiz, 29 urte ditut, lekaroztarra. Lekaroz niretako haunitze, hemen ez naizelako, hemen bizi nahi dutelako, lotura sentimentalo badut, hizkuntzarekiko, herriarekiko, eta beti nahi izen dut baztanen eta lekarozen bizi. Orain ahoitzen bizi naiz, duela ja 2 edo 3 urte, bikote ere bai hangoa dut, eta nire gurasoak hangoak dire sortzez, orduen badut lotura txiki bet ere bai ahoitzekin, eta lan Iruinen iten dut. Orduen, ahoitzen bizi zen naiz 3 urtez, esperuan lekauzera atortzeko. Nila ikasten nengonetik ikesten hain nintzela mantenimiento lanean aitzeko, ja ordutik nahi nuen ja emanzipetu, eta, lehenik zaila paso amatia, ze kontrato praktikaz, edo ETT, edo lanetan aitzen altzarelako. Ez duzu lan egonkorrik. Nik nahi nuen lekarozen bizi, baina, momentu hartan ezin izenuen lortu ginoen aukera, Elizondon ere bai biletu ginoen, ere zinezko izen zen, eta iagan nintzen urruntzen nire zonatik erratzure, herri polite dela, baina etzen nik nahi nuen tokien. Eta han lortu ginoen etxe bat, 3 lagunen artean, eta han egon ginen, ez dakit, 3 urte bizitzen bertan. Herri txikietan gazteek alokatzeko aukeraik ez izatea kartzen du berekin adin tarte bateko gazte batzuk herritik
gan behar izatea. Naizta gero, ja kontratu finko bat lortzekin, edo etxe bat erosializetekin, edo, bueno, bertze atera bide batzuk izetekin, naizta gero bueltatu, adin tarte bateko gazteak izeten alda, mugitu behar izatea bere herritik. Etxe bizitzak berez hutsek izen badire. Baino bada realitatea, bada nahiago duenak apartamento turistikoakin edo etxe ruralak, bada alokatu nahi ez duenak X arrazoiengatik bakarrik itekotan saldu, edo bada nahiago duena etxea hutse kontu eta horreduki bada ez bada, edo baina herri txikietan ez bada familiako norbait edo hurbileko norbait ez duzu alokatzeko aukerik, ez ja erosi behar da, edo dauden etxe hutsek dire etxe ruralak turismoko, edo hori da baden errealitatea bastango herri txikietan. Nekazal turismoek eta pisu turistikoek ze eragin dute? Etxe bizitza turistiko gehiago, gero eta etxe bizitza eskaintza gutxiago. Eskaintza gutxiago, emantzipazioa atzeratzea da hori, ez? Hori da, edo zailtasun gehiago egotea. Eta nolabait hirigunetatik alde egin behar dutela gazteek, ez? Edo beste herrialde batetara jun, euren emantzipazio prozesua burutu ahal izateko, ez? Eta, kasu honetan edo kasu hauetan interesgarria da ikustea nola ala moduko gentrifikazio prozesu bat ematen ari dala, ez? Hirietan, eta hori landa eremuetan, ez? Zenbait kolektibo hiri hoietatik edo espazio urbano hoietatik aldentzera behartuak ikusten dutela euren burua. Tokatu zaizu, zure auzotik alde egitea, eta momentu batean auzo mina sentitu zenuen. Bai. Uste duzu norbera hasi eta bizitza egin duen auzo horretan independizatzea gero eta zailagoa bihurtzen ari dela? Bai, oso zaila da, hori turismoaren eraginagatik gehien bat. Eta ez daudelako benetan babes politika batzuk, bai alokairuen prezioaren topea jartzera, edo gaztei benetan errestea alokairuen eskumena, edo daudelako pilo bat pixu gutz, eta hor inork ez duelako esku hartzen. Eta gero eta etxe berri gehiago ari dira egiten, baina guk ez daukago eskurik hor sartzeke, ezin dugu erosi etxe hori. Orduan ez dakit norentzako diren. Eta gainera ez hori bakarrik uste dut, honek bagara matzala hiri eredu batera. Hiri eredu bat non gero eta zailago den zure komunitateekin saretzea, zure lagunekin egotea, eta azkenan gero eta individualistagoak ari gara izaten, ez digutelako usten gure komunitateekin harremanatzea. Gaztea joan bardirelako beste auzo batzuetara bizitzera, familia alde batera utzi, lagunak alde batera utzi, espazioren batean militatzen badut ere espazio horiek utzi, eta uste dut utzikeria hori nahitakoa dela. Eta nik uste gordina dela, errealitatea. Adibidez, Donostin bertan bizitzea oso zaila da, eta gazteak Donostitik ies egiten dute. Ez da nire kasua izan, etornei zonea, nik neun nahi nulako, baina nahi balimazu Donostin bizi, asko amaituko dute Hernanin, edo Urnietan, edo ezakite Pasaian bizitzen merkeagoa dalako. Eta hemen ere, zailtasun oso larriak daudela etxetik juteko. Jendeak nahi du joan, baina egoera nahiko larria da ere Ipar Euskal Herrian, eta batez ere Lapurriko kostaldean, eta Baiona inguruan, etxe bizitza, herri batzutan etxe bizitzen erdia, bigarren etxe bizitza bat da. Eta orduan ez dago etxerik alokatzeko, denak dira turistenak edo bigarren etxe bizitza duten jendearena. Adibidez, Bidarte bezalako herriak, nun 150 dan bigarren etxe bizitza, neguan zer ez dago inor, ez dago bizirik, ez da sortzen herri bizi bat, ez da sortzen abesto bizirik. Bigarren etxe bizitzak debekatzea konponbidea izan daiteke? Nire ustez bai. Nola da posible batzuk ez dukitza ez da etxe bat, eta ez datzuk dukitza 2 edo 3. Eta gainera, hoiekin espekulatzea, eta etxe hoiekin espekulatzea diru, eta etekin gehiago ateratzeko.
Zeintzuk dira emantzipazio berantiarrak ekartzen dituen ondorio demografikoak? Populazioaren zahartzearen arazoa egin batean dago lotua emantzipazioaren luzapenarekin, ez? Emantzipazioaren luzapenak esan nahi du lehen seme alaba askoz ere beranduago izango dezula, ez? Eta jaiotza tasan ez dala nahikoa izango dagoen jendearen pentsioak ordaintzeko. Hor aldagai basikoena lana eta lanaren estabilitatea egongo litzateke, ez? Eta hain horretan hori lan prekarietateak ez du laguntzen seme alabak lehenago izatera, ez? Inoiz iristen ez den emantzipazioak esan diguzu badakarrela berarekin helduaroaren prekarietatea. Eta gazteentzat, emantzipazio berantiarrak zer dakar gazteentzat? Nik esango nuke ezin egun moduko bat, ez? Zutaz espero dena ez ara betetzen ari, ez? Orduan frustrazioa eta ziurgabetasunaren arteko nasketa bat. Euren espektatibak ez betetzearena eta ikustea errealitatea aldatzeko, kasu honetan etxe bizitzaren errealitatea aldatzeko, ondino hori bide luzea dagoela. Ze ondorio uste duzu dakarrela egungo gazteek aurkitzen dituzuen zailtasun horiek? Etxetik irteteko zailtasun horiek? Nik uste arazo psikologikoak oso grabea da azkenean, desmotivazioa, dena ilun ikustea, eta egoera horrek azkenean asko desmoralizatu zaitzake. Zuretzat amaren etxera itzultzea, porrota zan? Erabaki nuen momentuan ezen inolaz porrota izan. Bai ikusita apur bat 4 urtetan zehar, bai pentsatu nuen zerako pena hau erlan bukatzea, ez da? Baina ni momentu horretan neukan estresa eta ansiedadea ikusita, niretzako zen, hori, etxera zentzurik zabalenean, etxera bueltatzea. Amorroa bai sentitu dut, ez talako nire esku erabakia. Bai derrigortua izan aizelako, aman etxea bueltatzeko. Eta apur bat ikusten dut ondorioa, belaunaldi ezaugarria dela esango nuke, bai frustrazio hori. Guri izan ziguten ikasi eskero lortuko nire etxe bizitza bat, eta ezkoaz aurrera. Ezta, ari gara, nahi dugu, ari gara lanean, ikasketa bukatu, masterra egin, ez dakize beste egin, eta ez da bat ere erreza. Azkenean biok lana aurkitu dugu, gure bizitza aurrera doa, baina gure etxe bizitza ez da existitzen. Orduan, nola izango dugu etorkizunean bizitza elkar bat, ez badugu lehenengo pausua egiten dela elkarrekin bizitza, ez? Etxe bizitza bat gabe, ezin duzu ez egin. Ez duzu bizitzen hasten. Azkenean, etxea izateak edo ez, baldintzatzen dizkizu zure bizitza plan guztiak, ez? Bai, ni orain ezin naiz ama izan. Nire gurasoekin bizi naizelako, nire bikotea bere etxean bizi delako, eta ezin dugu horrela aur bat ezi. Orduan, gure ustez etxe bizitza izatea da lehenengo pausua. Lehenengo pausu hori ez badaukagu, ezin dugu gure bizitza ondo antolatu. Hemen dakagu espazio bat egiteko asanbladak, 15 egunero, garbitzeko ere moldatzen gara, badakagu plan bat, eta bakoitzak, taldeka ere, porque sustatu nahi da talde lana, garbitzen ditugu espazio desberdinak. Hau beti izango da trantsizio fase bat, edo bizitza estilo bezala ulertu daiteke? Proiektu hau pentsatuta dago bakarrik trantsizio fase bat izateko. Zuri ematen dizu aukera etxe bizitza komunitario honek dirua aurrezteko? Bai, nahikoa. Azkenean 100 piko gutxi gora bera euro ordaintzeak bestea aurreztu daiteke. Planteatu duzu inoiz etxe bat erosteko aukera? Gustatuko litzaidake, baina agian ez dut beharrezkoa ikusten. Planteamendu hori ez duzu egin urrunegi ikusten duzulako, zure aukeretatik kanpo ikusten duzulako etxe bat erostea? Tristea da, baina bai, egia da. Ja, 26 urterekin
suposatzen da ja bizitza gidatuko duzula ja más o menos jakingo duzula non bizi izango zaren, holako zerbait, baina momentu honetan ekonomikoki nik ezin dut horrelako gauzak planteatu. Orduan agian horregatik ez dut horretan pentsatzen. Ze banku batera joan eta hipoteka bat eskatzea, hori zuretzat zientzia fikzioa da. Bai. Da dirua oparitzea bankutara. A ber, igual egin beharko dut momentu batean, baina momentu honetan ez nago dirua oparitzeko. Ezako behar dut. Gure egitura mental eta kultural tradizionalak aldatu dira, emantzipazioari dagokionez? Eredu aldaketa iritsi da? Ez nuke esango. Egun gazteek ondino jabe izaten nahi dute. Eta gurasoek euren semeak jabe izatea nahi dute ere bai. Egin batean ulertzen dugulako etxe bizitza jabegoak ziurtasuna ematen digulako, ez? Badirudi jabe ez baldin bazara, badako zula alako defizit bat, ez? Edo ez zaude guztiz emantzipatua alokairuan baldin bazaude, edo partikatzen baldin bazaude, edo... Gizarteak zergatik baztertu du aukera bezala, emantzipazioaren aukera bezala, alokairua? Administrazioaren aldetik adibidez, nahaztu izan da etxe bizitza eskubidea eta jabegoa. Etxe bizitza jabegoaren kultura hori edo behar hori indartu egin da. Claro, eta etxea jabego propioan izatea baldin bada gailentzen den emantzipazio eredua. Bai. Nola egiten dute egungo gazteek, dagoen lan prekarietatearekin hori aurrera eraman izateko? Bueno, alde batetik hori gurasoen etxean denbora tarte gehiagoz geratzen dira, bankuak exigitzen dituen baldintza ekonomikoetara egokitzeko, ez? Hau da, aurrezteko. Eta egin batean ikusten dugu nola behar diren bi soldata eta familiaren abala hipotekaren baldintzak betetzeko, ez? Orduan, soziologikoki interesgarria da ikustea nola hori zorraren bitartez geratzen diren binkulatuak familiak eta bikoteak eta nola epe luzera geratzen diren binkulatuak, ez? Nosotros, si pudiésemos, le dábamos el dinero para la entrada, pero es que hoy en día tampoco puedes. No puedo, siempre lo he dicho, tengo 2 hijos, y intentaré a los 2 darle lo mismo, ¿no? Que le puedo ayudar avalándole, que le puedo ayudar un dinero para la entrada X, pues sí, si puedo, ella ya lo sabe. Alokatzea, dirua botatzea dela iruditzen zaizue? Niri bai. Bai, azkenean, bada euskal lagun batzuk alokairuan daudela, eta oso pozik daudela, bere independentzia daukatelako. Baina egia da, nire planetan ez dela sartzen. Ezin ditugu 600-700 euro ordaindu, gure etxe propioa izan nahi badu. Yo entiendo que si el alquiler fuese más barato, claro que se podrían marchar al alquiler y probaban un poquito también la convivencia, ¿no? Que creo que la convivencia es muy importante. Entonces, ahora mismo, con los alquileres tan altos que hay, o sea, es que cualquier joven no se puede salir de casa con un alquiler tampoco. O tienen que ir con otra persona, ¿no? De decir, bueno, pues con un compañero o compañera y pues por habitaciones o convivir, si no con 700 euros yo creo que es una barbaridad meterte en una vivienda de alquiler. Por eso le digo que espere a comprar. Si verdaderamente quieren tener un proyecto de futuro, compráis. Egia da gian, pizkat hipokrita izango dela, kejatzea, ez daukadala independentzia hori edo ez daukadala nire bikotearekin egoteko momentuak, baina guk bien artean hitz egin dugu eta pentsatu dugu nahiago dugula pizka bat itxarotea eta gurea den zerbait izatea edo lortzea. Norbaitek esan dizu inoiz, alokairuan joaten zaizun diru horrekin, jabetzan, etxe bizitza izan ahalko zenuke? Gehiegitan sandiate hori. Gehiegitan, iruztait kriston pitokeria hori. Egoera hipotetikoak beti daude, baina ez da errealitatea. Nik ez dut nahiko diru etxe bat erosteko bezala, eta ez dut ez da intentziorik, baina izan da realistak. Ni hain ezen bezala, ez zingo nun diru nahiko aurrezu etxe bat erosteko bezala 10 urtetan ere ez.
Eta zer egingo horrengo 15 urtetan? Egon nire gurasoen etxean parasitatzen, eta ni horregon bat ez dakite jatupean itxaroten etxe bat erosteko neko diru eukitzea. Ez zait, ez dura inolako zentzurik pentsamendu horrek. Eta ados, hipoteka bat, merkeagoa da, hilabetero zenbatu oraindu behar duzu, baina garestiago da, berez. Esanet, imaginatu momentuan galtzen duzula lana, eta ez duzu oraindu hipoteka ere ez. Alokairu batan, juten zea alokairu horretekan, eta bihatzazu beste irten bide bat, ez duzu ibili behar hor zorretan. Ba, ez zaitez da, dirua galtzea, alokairuan egotea egia esan. Zuk planteatzen duzunagatik orduan, oain gurasoen etxean dauden askotasko, aukera hori hartu dute erosotasunagatik. Buzet bai badago erosotasun puntu bat, baina ez dut esan haien errua danik auguzeta eta egoera da super zaila, eta ez dut inor, ez dut inor esan nahi, aizea supergaizki egiten gurasoen etxean egoten, baizik eta uste dut behar dela hausnarketa batzuk egin, eta gogoeta bat egin gure bizimoduaren inguruan, denok nik neuk barne, eta mamarko hori dizkigute errazasunak, olako gozak topatzeko ere, bai ez digute ematen, baina ez dut inondik inora ere erostasun hortan bizi direnei esan zuen errua da, edo ez. Eta ez dugu horrela ulertu. Hori da, hori argi gehatzea, eta hor jarrera kultural bat, eta nik ez bat egiten jarrera kultural horrekin, behar da bizan entzelako ere kanpoan txikitan, eta ikusi duelako beste eredu batzuk txikitatik, ez dut ikusi txikitatik etxe bizta erostearen behar hori. Ustez bago olako obsesio moduko bat etxearen erostearekin edo jabegotza horrekin. Ze uste duzu, Jon Ander, dela gazteen emantzipazioak aurkitzen duen traba edo oztopo nagusia? Gure lan baldintza zaurgarriak. Ez daukagula inongo egonkortasunik, 30 urte izan arte, badakigu ez dugula izango egonkortasun bat lan batean. Osa, gure lan eredua uste dut dela. Aldi berean lan eredua buruat igual ez dago instituzioen esku. Instituzioek aldukete egin beste gauza batzuk. Eta uste dut ez dela bide egokia diru laguntzena, benetan uste dut egin berdina dela, benetan lan duinak babestu. Nik ez ditut 250 euro nahilean. 3 urtez dira, baina kasuriko berenen ere, ez dut hori nahi nire duena da, lan duin bat izan, nik sortu, esan dezagun, sortu, ezta? Nire dirua, nik sentitu bai, nire gain erortzen dela, eta ez instituzioak ari dela ni zaintzen 3 urtez eta gero zer, ezta? Nire dut, benetan hori lan duin bat. Zuk izan duzun esperientziatik, azaldu iguzu horrela, pixkat, honi buruz ezer ez dakienaren zat, diru laguntza horiek lortzeko, ze baldintza bete behar dira? Bai. Azteko badituzu ingreso minimo batzuk izan behar dituzu, eta baduzu ere tope bat, ingreso tope bat, uste dela 50.000 euro urtean. Gero, aurkeztu behar duzu alokairuaren kontratua, alokairua berak ezin du gainditu gunearen, Bizkaiko edo EAeko gunearen arabera, baina adibidez Bilbon 750 euro. Eta nik uste hori dela zuzen oztoporik handiena. Zazkenan, ez daukagu diru askorik etxetik joateko, bagoaz 3, 2 edo 4 lagunekin etxe batera, etxe hori badakigu estera izango 750 euro baino merkeagoa. Horria gaztelagun kanpora. Orduan, nik uste gazteen gehiengoentzako gaztelagun geratzen dela jokoz kanpo. Hor, espada sartzen, bebai, gero ja gertatzen dira ugazabekin eta tratuak, ezta? Bueno, esaten badionik kontratu mesez jarri 750, beste pagatuko izut aparte, edo sartuko askoko egite dute komunitateko gastu bezala sartu. Estra diru hori, bueno, horrek egiten dira trampak, eta horrek daramana da, kaseroen alde da. Zer eskatuko zenuke, emantzipazio duin bat izan dezaten egungo gazteek? Alde batetik uste dut instituzioek egin beharko luketela etxe bizitza parke publiko bat adibidez gazteentzako, benetan babestuta dagoen etxe bizitza parke bat, eta beste alde batetik lana. Nik uste dana daukagola lan egiteko gogoa eta formakuntza. Alternatiba edo aterabidea beharritzak izen sistema bera aldatzea, ze dugun sistemak eramaten gaitu etxe bizitza eskubide izatetik negozio izetera pasten dela, eta hola mile sektoretan orden langile klasea geroz eta kaltetua okusten nahi de sektore guzietan, orduen etorkizuna bailaran bezala leku guzietan
nahiko ilunkusten diet gaztei eta, bueno, helduei ere bai, denei. Espekulazio inmobiliariotik kanpo bizitzeko eredu berri bat izan daiteke hau, etxe bizitza komunitarioarena? Bai, nik uste baietz. Baina horretarako proiektuan sinistu behar da. Eta gazteak etorri behar dira, eta honengatik apustu egin behar dute. Eta sinetxi komunitatean bizitzea gauza ona dela, eta ahaztu individualizazioaz. Ondo dago, nire logela dukat, eta nire denbora dakat, eta denbora gehiena ematen dut bakarrik. Beharko litzateke egitura bat, eta estatuak berak eman beharko liguke, estatuak edo badugun administrazioak eman beharko liguke gazteoi, adibidez, asko gustatzen zait, badago kontzeptu bat, beste relebatzen abiltzen dena da, gazteen emantzipazioa sustatzeko, egiten zaie, solatarat bezala eman, lortu arte lanon bat dutenean, horretara bidatzen dituztenez, gero alditek gutxinaka itzuli dirua interesik gabe. Hora ebet sistema hon bada, hortarako zer behar dugu, ez sortzea paraiso turistikoak, oasi turistikoak Euskal Herrian, hori oso oztopo handi bada, ez turistifikazio masiboa, ez da posible egitea berro gehi hotel, modetak izan bat hotel, baina ez egitea etxe bizitza sozialik, ez sortzea etxe bizitzak. Horrek badu sistema oso bat bere atzean, ez hortara bideratzen duena, eta nik uste dut gure, ez dela gure ardura baizik eta estrukturen, egituren ardura dela hori bermatzea guri, eta hortarako egon behar da sistema aldaketa bat. Baina horregatik burukatu behar gara horretarako. Eta hortako da marpina plataforma horri buruzko informazio ematen dutenak, eta horrela ere informazio ere euki behar dugu, eta jakin behar dugu gure eskubiak entzuk diren eta dena. Eta zein da, eman bertzaion emantzipazioaren arazoari eman bertzaion erantzuna? Babes mekanismo kolektiboa garatu. Etxe bizitza parke publikoaren edapena edo gehiago edatxearena irten bide bat litzateke. Hau da, konponbide kolektibo bat. Eskubide bat baldin bada, eta eskubide basiko bat baldin bada, zergatik ez diogo emango konponbide kolektibo bat. Osasuna kolektiboa da. Hezkuntza kolektiboa dain batean. Etxe bizitza zergatik ezin dira izan kolektiboak. Eta azken urteetan etxe bizitza turistikotarako etxe bizitza horiek bebai erregulatu beharko liratezke bebai. Ze egin batean turismora bideraturiko etxe bizitza horiek erabili ahalko liratezke alokairurako. Asuntoa da, halako politika garatzeko 10 urte baino gehiago behar dira. Egin horretan, konpromesu politiko eta borondate politiko argi bat behar da alderdi eta sistema politikoaren osoaren edo hori parte hande baten aldetik. Ez dut inoiz bukatuko zer den. Bai, inoiz bukatze duzu Baionako master hau? Masterra datorren ikasturtean. Eta masterra bukatu eta gero zer? Zakit egia esan. Ez da gustatzen gehiagi pedatzen nire etorkizunean luzera. Gurasoen etxera itzultzea aukera bat da? Ez, ez hori ez. Ez dakit, ikusiko da, nola segitzen naizen urrengo urtean, baina lanean jarraitukoet bitartean, lanean nahi eta urrengo urtean ere jarraitukoet lanean, eta gero lana bilatukoet, eta naiz itzuliko gurasoen etxera. Espero dut, ez egotea derrigortuta, arrazoi bakarra itzultzeko gurasoen etxera izan behar da, zerbait oso txarra. Ixone, kontaizkiguzu zure planak epe motzera, zeintzuk dira? Urte bete honetan saiatuko gara 30.000 euro inguru aurrezten, etxe bizitzak bilatzen eta bizitatzera joaten, eta etxe bizitza bat erosten. Hori da plan. Hemendik urte betera, etxea izatea espero duzu. Bai, hori gustatuko litzaiguke. Azkenean, guk ikusten dugu gure etorkizuna 28 urterekin, eta iruditzen zaigu adina desente etxetik joateko. Beklasekoa izatearen konplejurik bat edez, erdara traketxetan mintzatzearen aer. Zuk noiz arte ikuste duzu zure burua? Uste dut denbora aprobetxatuko dudala hemen. Hemen dugu 3 urte izateko aukera, egoteko aukera. Eta gero ezakit zer egingo dudan. Horrek esan nahi du, 3 urteak agortuko dituzula hemen? Bai, nik uste dut baietz. Igual etxera, gurasoen etxera itzultzea tokatu zaizu? Ez dut nahi.
Espero ez, nahiago dut lagun batekin bizitzea. Edo zerbait pentsatuko nuke. Baina uste dut hori dela atzera pauso bat. Eta ez dut hori nahi. Ni ja ez naiz berdina. Orduan ni ez dut hori nahi. Buruan daukazu berriz ere independizatzea? Ez dauka presarik. Apur bat bai sortu zait, ez dakiten trauma edo trauma hitz ez dakitela beli alden, baina bai sortu zait beldur irrazional hori pentsatu etxetik joateak, eta zentu berriro joango zaitxartu, edo berriro izango gatazka bat, edo berriro borroka horretan sartu, bai administratiboki edo erostea bada erostea, edo etxeko zereinetan eta orain lasaitasuna behar dut. Gutxienez urte bat edo, badaukat asmoa egoteko, lasai. 35 urterekin oraindik ere amaren etxean jarraitu beharko bazenu? Izugarrizko drama litzateke niretzako. Bai, hori bai izango litzateke porrota? Bai, baina batez ere nire amandako. Azkenean uste dut berak ere daukala eskubide osoa, semeak izan dituen arren bere bizitza garatzeko, eta azkenean semeak etxean izatea uste dut oztopoa dela. Derrigor zure bizitzere ondo garatzeko eta arduragatik, eta litzateke bai, hor bai, litzateke porrota niretzako. Beste zerbait gaitu nahi duzu? Aipatu ez dugun zerbait? Bai, nik uste geratu barren mezua honena, gazteak ikusiko badute hau, uste dut ez dela ez joan etxetik, baizik eta kontrako, nahi nukenik jendea animatu, benetan konturatzeko zer dagoen, zezkeran mugitzen ez pagara, eta ez pagara saiatzen etxetik joaten, ez dugu ezagutzen zeintzu diren oztopok eta arazoak, ezkoa zela inora, eta orduan hori behar da, jendea mugitzea, jendeak ezagutzen zer dagoen, eta batez ere saretzea. Eta elkar laguntzea, komunitateak sortzea, benetan. Zezu, naiz eta pasa dituzun ansiedade guzti horiek pasata ere, ez zara damutzen. Ez da damutzen ezertaz, ez. Denporen atzera ingo banu, ia guztia errepikatuko nuke uste honik. Bai. Jonander, mila esker. Bai, zuri ere, Xabier. Eta pixua aurkitzen bauzu? Bai. Abixau. Bai. Bai. Listo? Listo.